zer da zuentzako estanda txantreako gazte proiektu komunikatiboa. Bai. Entzun duzu zerbait txantreako gazte estandak proiektu komunikatiboari buruz? Ez. ¿Habéis oído hablar de estanda? No, ah sí, es un bar, ¿no? Sí. Entzun duzu zerbait txantreako gazte estanda proiektu komunikatiboari buruz? Ez. Entzun duzu zerbait txantreako gazte estanda proiektu komunikatiboari buruz? Bai. Bai. Izena. Entzun duzu zerbait txantreako gazte estanda proiektu komunikatiboari buruz? Ba, ez zer entzun dut eta irakurri dut baina, jarri sozialeta eta horrela baina. Ez diat ezer komunikatu dut. Estanda gazte proiektu komunikatiboa. Ze uste duzu edera? Un bar de Arbizu, creo que es. No, tío, de Carrita. Ba, zaki zerbait komunikazioarekin lotua, baina... Jo que se, tío. Proiektu berritzaile bat. Zer bat gazte, txantrako gazteriari indarra emateko. Txantrako gazteriak ateratako proiektu berria. Ba, imaginatzen dut, ba, gazten, ba, bueno, direla eta zaki prestatuko dutera hau zuari buruz, ba, Txantreako gazte expresatzeko... Muy bien, amigo. No. Eva, tío, pescatera. Por favor. Felipe Torriona, hombre. Para la risa. ¿Sabes qué era? Felipe Torriona.